Hementxe gure gastronomian hain famatua den buztana zehatuta dekogu, bere saltsan. Orduan hau, pasan eguneko soberak izango ziren. Eta ze egin aldugunekin? Gaur fajita batzuk egingo ditugu. Fajita hauek egiteko tipuda, piper gorria eta piper berdea erabiliko dugu. Gero, okedari zapore berezi bat emateko hauts bat egingo dugu. Eta bukatzeko guacamole eta piko de gallo bat egingo dugu. Orduan orain barazkiak bi erara moztuko ditugu, juliana eta brunoise eran. Juliana salteatzeko izango da eta brunoise guacamolerentzako eta piko de gallorentzako izango da. Orduan tipuda, piper gorria eta piper berdea bi era desberdinetara moztuko ditugu. Lehenik eta behin juliana egingo dugu, juliana honek salteatzeko izango da eta gero brunoise egingo dugu. Pizkatxo bat hemen jarriko dut eta bestea brunoise egingo dut. Brunoise hau guacamolerentzat eta piko de gallorentzat izango da. Orduan den bezala, brunoise hau txiki-txiki egingo dut eta prest dagoenean beste brunoisearekin jarriko dut. Orain zaporea emateko hautsa egiteko aldean datorren espeziak sartaginan jarri behar ditugu, bere zaporea bereizteko. Orduan, bakarrik pizkatxo bat hor jarriko dugu, pizkat gorritu arte. Eta prest daudenean, hemen jarriko ditugu guztiak. Gorritu ditugun espeziak zilantro aldea, komino hasia eta piper beltzak izan dira. Orain, oregano pizkatxo bat botako dugu. Jengibre hautsa pizka bat bakarrik, horrela. Baratxuri hauts pizka bat botako dugu ere. Txide pizka bat. Eta gatza. Eta hau birrindu behar dugu. Eta honela dagoenean prest dago. Orain limarekin zukua egingo dugu. Eta zilantro pizka bat moztuko dugu. Julienan ditugun barazkiak banatuko dugu. Alde batetik hemen erdia jarriko dugu guacamolea egiteko. Eta soberan dagoena hemen sartuko dugu piko de gallo egiteko. Orduan hau hemen jarriko dugu. Eta zilantro pizkatxo bat botako dugu bihoi. Orain, piper beltz pizka bat botako dugu. Eta gatza. Eta zukuaren gutxi gora bera 3 laurdenak piko de galloan botako dugu. Eta bestea gordeko dugu guacamolerentzat. Orduan guacamolea egiteko bakarrik faltatzen zaigu aguakatea. Irekiko dugu. Zurra kenduko diogu. Aguakatea pizka bat moztuko dugu. Horrela errezago birrinduko dugu geroago. Eta honela dagoenean gure barazki brunoisetara botako dugu. Orain zuen gustora birrindu behar duzue. Handiago edo txikiago. Orduan hau prest dagoenean, soberan daukagun zukua bota behar dugu, bale? Horrela pizkatxo bat, guzti ondo mugitu, eta gure guacamolea prest dago. Orain prest gaude gure fajitak bukatzeko. Zer egin behar dugu? Gure barazkiak salteatu eta gure tortilla pizka bat gorritu. Odio pizkatxo bat bakarrik, ez dugu asko behar. Orain pizkatxo bat itxaron behar dugu gure odioa bero-bero egon arte. Eta momentu horretan barazkiak sartu eta salteatu. Orain bolta emango diogu. Aurpegi hau jadanik prest dago, orduan beste aurpegi egingo dugu. Ondo, gure odioa bero-bero dago, orduan sartu ditugu piperrak eta tipuldak.
Eta hau bero-bero dagoenez, mugitu behar dugu denbora guztian, bale? Salteatu edo mugitu. Orain, preparatu dugun hautsa erabiliko dugu. Eta barazkiei botako dugu, zapore oso ona emateko. Eta salteatzen jarraituko dugu, orain askar-askar. Eta hau prest dago. Sartagin hau, barazkien eta espeziaren zaporea dauka, orduan sartagin berdinen egingo dugu. Eta zein dugu, buztana hemen sartu, pizka bat berotzeko eta pizka bat ere saltatuko dugu. Baina buztana prest dago, orduan askar-askar egin behar dugu. Puntu honetan, nahi baduzu espezia gehiago bota diozue, baina zuen saltza ziur nago oso ona dagoela, orduan horrela utzi duzue. Eta hau prest dago, bero dagonean prest dago. Orduan guztia prest dekogu, orain zuen gustora montatuko dugu fajita. Orduan guacamole pizka bat botako dugu. Bueno, pizka edo asko. Barazkiak. Buztana. Eta bukatzeko piko de gallo pizka bat botako dugu zukuarekin. Eta hau prest dago. Begiratu atzo soberan geratu zen buztanarekin zein plater polita egin dugun. Aurkeztu dizuegun errezetak on egiten die urdailari eta planetari. Ondarrez ez dakielako eta elikagaien xahuketa geldiarazten laguntzen digulako. Horrela, klima aldaketaren aurkako borrokan laguntzen dugu. Era honetako platerak ezagutu nahi badituzu eta elikagaiak ahalik eta gehien aprobetxatu, erabili on egiteko errezetak traola sare sozialetan edo jaitsi on egiteko errezeta liburua Bizkaiko Foru Aldundiaren bizkaia.eus webgunetik.